material komposta garri bada, patatan azalakin o patatan ez dakit zerekin, baina patataz indakoa da, eta azkenean gero dutzean tintak eta ere bai jasangarria dira, eta hoxe, ba, guk lehenengo aldiz lan ite du bueno, material mota honekin. Gutako zerbait berritzailea, ze proveedoria, bueno, guk hasi den enpresak esan digunez, bueno, baiak ez zeuden oso ohituak bueno, ba, plastiko mota honekin oa indikan lan egitea, eta bueno, guk ez hau zeuden maila mentzat ez da oso ohikoa ez. Beste materiala baino igual pixkat zaitxigoa da, baina bueno, bueno, emaitza ikustu zuen bezala, txukuna da.